Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun umiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, gure bekatuak barkaturik eraman gaitzara, betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari, eta bakean gurrean jarriko gizakeiei. Haien bieka ere zaitugulako, gorazu, behikatua zu, gorespen zuri, hauskez agur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztia duna. Jauna, Señoraka Jesucristo, jainko jauna, jainkoaren bidotz, aitak zen. Zuken zendezu munduko bekatua, erruki jauna. Zuken zendezu munduko bekatua, entzun gureia. Aitaren eskumina behar jaran izauzu, erruki jauna. Zubakarrik santua, zubakarrik jauna. Zubakarrik goigoikoa Jesucristo, Espiritu Santuarekin, jainkoaren apitan, amen. Egin bezagun otoinuz. Zure jakinduri handia jauna, zuk ezartzen diezu beren eginkizuna bai engeruei, bai gizon emakumeei. Egizu zeruan beti zure sarmintzaren dituzunak lurrean gure biziaren zaintzaile izan ditzagula. Zure Seme Jesucristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Daniel profetaren liburutik. Begiran nengoela, aulkia jale zituztenan eta gizon zahar bat esegi zen. Haren soinekoa, elurra bezain zuria. Buruko hilea, artile garbia bezala. Haren aulkia zu, eta aulkiaren gurpila sugar. Suzko ibai bizi bat zerion haren aurretik. Milaka zituen morroiak, milioika bere aurrean zerbitzariak. Auzia hasi zen, eta zabaldu ziren liburuak. Eta oraindik begira nengoela, gizonaren semea zirudien bat ikusi nuen zeruetako hodeietan zetorrela. Gizon zaharraren gana hurbildu zen, eta haren aurrean aurkeztu. Agintaritza, ospea eta erregetza eman zitzaizkion. Eta herrialde eta hizkuntza guztiak zerbitzari zituen. Haren agintea, betiereko agintea da. Inoiz ere amaituko ez dena. Eta haren erregetzak ez du azkenik izango. Jaunak esanak. Apokalipsis liburutik. Udaketa bat izan zen zeruan. Mikele eta bere aingeruek burrukara deitu zuten herensugea. Burrukatu ziren herensugea eta bere aingeruak, baina ez ziren nagusitu, eta geroztik ez zen tokirik izan haientzat zeruan. Amindu zuten lurrera herensuge handia, Diablo eta Satan deritzan aspaldiko sugea, mundu osoan liluratzen duena. Amindu zituzten lurrera haren aingeruak ere harekin batera. Eta oihu handi bat entzun nuen zerutik. Orain etorri da salbamena, gure jainkoaren indarra eta gerragetza, eta bere Kristoren ahalmena. Amindua izan baita gure senideen salatzailea, gure jainkoaren aurrean gauta egun salatzen zituena. Haiek azpiratu dute bildotzaren odolaz eta eman duten aitormenaz.
Beren bizia ez baitute izan maiteago heriotza baino. Poztu zaitezte beraz zeruak eta haietan bizi zeratenak. Jaunak esana. Aleluia, aleluia, aleluia. Kolesazue jauna, haren gunari talde guztiok, haren nahia egiten duzuen zerbitzari guztiok. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aitza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek Natanael beregana etortzen ikusi zuen eta esan zion: "Hona hemen egiazko Israeldarra, azpikeriarik gabea." Natanaelek esan zion: "Nondik ezagutzen nauzu?" Jesusek erantzun: "Felipek zuri dei egin baino lehen, pikupean zeundela ikusi zindudan nik." Natanaelek erantzun: "Rabbi, Jainkoaren semea zerazu, Israelgo erregea zerazu." Jesusek erantzun: "Pikupean ikusi zindudala esan dizudalako sinisten aldezu. Hori baino handiagorik ikusiko duzu." Eta esan zion gainera: "Haranik egia esan, zerua zabalik ikusiko duzue, eta Jainkoaren aingeruak gora eta bera gizonaren semearen gainean." Jaunak esana. Gaurkoan, irailaren 29an, 3 goiaingeru santuen festa ospatzen du Elizak. Miguel, Gabriel eta Rafael, hain zuzen ere, 3 hauek. Gurean, esan genezake, 3 hauetatik, halako debozio oso berezia duena San Miguel dugu, gure zonaldean. Eta gainera, hemen beramendik, bertako zaindaria dugu. Gure inguruko parroki dezentetan San Miguel dugu zaindari. Eta, nik esango duke, Aralarko santutegiak eta Aralarko irudiaren ibilbideak ere badutela hortan zer ikusirik asko. Aurtengoan igandez tokatu da, eta liturgiak baditu bere legeak, eta orduan parroki gehienetan gaurkoan igandeko meza emango da. Igandea gainetik gelditzen baita, holako festen gainetik, baino guretzako ez, hain zuzen ere, hemen beramendiko zaindaria izaki, San Miguelen festa igandearen gainetik gelditzen baita horregatik, edo Aralarko santutegin, edo San Miguel esan genezake titularra den beste edo zein tokitan. Horregatik, San Miguelen meza ematen ari gera gaurkoan. Gogoan hartuz, 3 goiaingeru haiek bakoitzak bere esanahia eta bere eginkizuna dute. Gabriel azaltzen zaigu, esate baterako, Ama Birjinari adieraziz Jainkoaren ama izango zela. Edo Rafael ere agertzen zaigu Jainkoaren medizina bezala Tobiasi lagunduz bere ibilbidean. Eta Miguel agertzen zaigu Apokalipsian, Luziferren aurkako bataila hartan. Eta bere izenaren esanahia nor jangoikoa bezala. Hoxe da Miguelek gogorazten diguna. Ez dagoela inor, ez dagoela ezer, jangoikoarekin konparatu daitekenik, jangoikoa baino gehiago izan daitekenik. Mundu hontako inongo errealitaterik ez da. Ez pertsona boteretsua delako, mundu hontako enperadorerik, edo presidenterik, edo naziorik handienak
eta boteretsuenak ez dira ezer Jaungoikoaren aurrean, edo mundu hontako ideologiak, edo indar ekonomikoak, edo bestelako indar militarrak edo Jaungoikoaren aurrean ez dira ezer. Danak bukatzen dira, danak pasatzen dira. Izandu dira historian zehar pertsonai boteretsu izugarriak, eta denak hil dira, desagertu dira, eta apenas inor ez da haietaz akordatzen. Ez bada, halako historialariren bat, edo iraganaz interes handia duen pertsonaren bat. Jainkoa ordea beti hor dago. Eta Mikelek hoxe gogorazten digu. Ez dezagula ahaztu errealitate hori. Gure bizia ez dela kasualidade huts bat, jainkoak egin gaituela, bere premia daukagula, eta gainera jainko horrek maite gaituela. Hoxe da, Mikelek gogorazten digun errealitate hori. Bera, ikusten dugu, bataila hartan, Luziferren kontra. Luziferrek ez dut zerbituko, non Serbian, bitartean, Mikelek dio, Jaungoikoa bezala. Eta guk, batez ere Mikelen irakaspen hori hartu behar dugu guretzako. Gure inguruan, eta honekin bukatuko dut, beti zaindari bezala oso modu berezian San Miguel hartu izan da. Esan edan bezala, Aralarko santutegiaren itzalak badu zerrikusia, eta gure herrietako jendek izugarrizko debozioa beti berari laguntza eskatuz, berari babesa eskatuz, momentu txarretan eta momentu honetan. Guk, momentu honetan, hoxe eskatzen diegu baita ere. Gu guztiontzako bere babes berezi hori, eta modu berezian ere, beramendiko herria Mikelek zaindu dezala. Sinisten dut Jaungoikoa eta guztidu zer lurren egilea. Inpernuetara jaitsi eta ikuagarenean hien artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jaungoikoa eta guztiaren txikiandean jardin dagoena. Handi izitzea egiteak epaitzera etorriko dela. Sinesten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren iztuera eta betiko bizia. Aita Santu, Gotzain, Apez eta Elizerbitzarik guztien alde, Mikel Goiaingeroaren antzera, nor Jaungoikoa bezala mezua, zintzo eta etengabe aldarrika dezaten. Eskari ezaiogu jaunari, nazietako agintarien alde, beren herritarrak ongizate eta elkartasunean bizitzeko lege eta neurri zuzenak eta egokiak asma ditzaten. Eskari ezaiogu jaunari, beren lurraldetik ihes egin beharrak, indarkeria sufritzen dutenen alde. Hainbeste nahigabe eta min ikusita, egileek beren okerrak ezagutu eta bide onera itzultzeko grazia jaunak eman dizaiela. Eskari ezaiogu jaunari, Euskal Herriko eta herri honetako zaindaria denez, bere oihua eta mezua arretaz barneratuta,
gorroto eta ezin ikusiak aztertuta, egiazko pakean eta elkartasunean bizitzen saia gaitezen. Eskari ezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Beramendiko herrian hildako guztien alde, jaun erroketsuak beren hutsegite guztia barkatuta, zeruan pakearen erreinuan betiko atsedena goza dezatela. Eskari ezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eta hemen bilduta, egun honetan Eukaristian parte hartzen dugu guztion alde, gure senide eta adiskideen alde. Mikel Goiaingeroaren mezua gogoan izanez, jainkoa gure ondasun handiena dela, handiena izan dadin, saia gaitezen. Eskari ezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Entzun nahi kabana bihotzez, egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. eskaintzen dizugu jauna gorespen opari hau. Ona dezazu aingeruek zure eintzaren aurrera eramanik, eta egizu guretzat sakramentu salbagarri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu jangoikoa guztidun beti ereko horrei. Eta zure haunditasunak gorestea, zure engeruak eta goi engeruak ospatzean, beroi ematen diegun ospeak, zu goresten zaitu jauna, eta horiei etortzen diegun erartasunak, zu neurrigabekoa zerala erakusten digu. Eta izate guztiak baino goragokoa Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez du aingeruen taldeak zure santutasunak goresten, eta haiekin batera guk ere pozik adoratzen zaitugu bihotz batez kantari. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko
jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok dutatik, hau nire gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoa berdin kanizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok dutatik, hau nire odolaren kanizarata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire hori gari. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaniza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sardutzari onartu dituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko Ureita Santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna biztero itxaropenean joan diran gure semeteak eta hildako guztiak. Arritzazu zure horpegiaren argitan. Errokizak izkidu horren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria Koatxoarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez ditzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztiun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zeruetan zerena, santu izan beti zure izena, eta beti zure erreinua, egin beti zure nahiaz zeroan bezala lurrean ere. Eman guzu hauen eta gogia, barkatu gure zorrak, gure guztuaren barkatzen dien bezero, ez da zuntzeta behar baina atera gaitzazu zaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik eman duzu pakea gure motan. Zure errukiari esker, kapitik garbi biziletik zen eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zaino dela. Zure ezurretza zure ospeten gara, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zure esanada apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi bezera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zure pakea elkarri. Arrenka eska daude pakea, pakea, adizilezareko pakea, markanen biderni pakea, elkar maitatzeko pakea, guztion artean pakea, pakea, Jesusen aizuen pakea, benetan denontzat pakea, pakea, zorion bizia pakea. Hona hemen jangoikoaren bildotxoran munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak.
itzala, eta zure ingeruak zaitari ditugula, aurrera egin dezagula gure salbameneko bidean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jaun zuekin, eta zure espirituarekin, bere ikasda itzatela